Ariketa honetan aipatzen da amonio ioia. Eta esaten da bere ionizazio konstantearen balioa ezagutzen dugula eta eskatzen da bere base konjokatuaren, hau da amoniakoaren, Kb konstantearen balioa. Bueno, ikus dezagun hemen aipatzen diren erreazio biak. Alde batetik dago betiko amoniakoa, ezaguna egingo zaizuna, dagoeneko eta esan dugu ikasi behar dugula nola jokatzen duen amoniakoak uretan base moduan, jokatzen du protoi hartzaile moduan, hau da base bat dalako. Urak ematen dio, transferitzen dio protoi hori eta amonio moduan geratzen da eta ura hidroxilo moduan. Erreazio hau ezagutzen duzu eta oreka bat denez, oreka horrek bere oreka konstantea du, orain idazten dagoena. Kasu honetan, hau da eskatzen dena. Ezagutu nahi dugu bera. Baina, ematen dena, gorago moten dena da, amonioaren ionizazio konstantea. Nola jokatzen du amonioak uretan? Bueno, argi dago, amonioak ez duela jokatuko base moduan, azido moduan baino. Oreka honen bidez. Amonioak urari transferitzen dio protoia, geratzen da amoniakoa, eta ura hidronio moduan geratzen da. Erreazio honek dauko azidotasun konstantea. Azidotasun erreazioa dalako. Ezkerretik eskumara begiratuta. Bere konstantea da amoniako, hidronio, kontzentrazioak, eta izendatzailean amonioaren kontzentrazioa. Eta hau, ezaguna dugu, ariketa honetan, 5,6 bideramar berminus 10. Nola kalkulatzen dugu beraz Kb, hemen eskatzen den Kb. Bueno, egingo duguna da, urrengo hau. Egingo dugu, hidroxilo kontzentrazioa ikusten dugunez, albuan ipintzen diogu bidarkatzen hidronioen kontzentrazioa. Eta, zatiduraren emaitza esaldatzeko, izendatzailean ere ipintzen dut. Honela lortzen duguna da, hemen, KV bikoitzaren balioa. Beraz, ipin dezakegu, zatidura horrek KV bikoitza daukola zenbakitzailean. Baina, zatitzailean, ikusten duzu, agertzen dela amoniako, hidronio eta zenbakitzailean amonio. Hau da, justu, ikusten duzu hori dela Karen alderantzizkoa. Goian ikusten duzun moduan, hau da. Baina alderantziz idatzita. Beraz, zati Ka. Hau da, Kb, da KV bikoitza, hau da uraren biderkadura ionikoa, zati Ka, bere konjokatuaren azidotasun konstantea. Eta eragiketa hau eginez, lortzen dugu 1,8 bideramar berminus 5. Hau da, eskatutako Kberen balioa. Gogoratu beraz. Egingo dugu laburpen bat. Hau da, amoniako eta amonioa elkarrekiko konjokatuak dira. Zergaitik, zer esan nahi du horrek? Amonioa da amoniakoak emango duen azido konjokatua. Amoniakoak
erreazio honetan ikusten dugun moduan, base moduan jokatzen duenean, ematen du amonio. Orain, azidoa dena. Basetik azidora pasaten gara. Elkarrekiko konjokatuak dira. Hori, ikusten dugu ere goiko erreazioan. Azidotik hasita, base batekin bukatzen dugu. Bikote bera dugu. Amonio, amoniako. Bakoitzak bere konstantea du. Batek A eta bestiak KB. Biak biderkatuta, ematen dute 10 berminus 14. Beraz, formula hau zuzenean erabili beharrean, frogatu egin dugu, hemen ikusi dugun, aldaketatxo hori eginez.